Gaur hasteko Lamia enpresa ezagutuko dugu. Biokosmetikako enpresa txiki hau landa eremuan dago eta produktuak egiten ditu larruazal sentikorrentzat. Bizkaiko lurralde historikoan hondartza denboraldia irekita dago. Arreta zerbitzuak martxan daude jada, erabiltzaileen gozamenerako. Guztiaren berri emango dizuegu albistegian. Jarraian, Bellota Erreminta enpresa aurkeztuko dizuegu. Mahastietan egindako erakustaldi bat ikusiko dugu. Bek erakusta azokan amaituko dugu. Joan den astean Food for Future antolatu baitzuten berriro. Azoka honek elikagaien industria eta teknologia ditu ardatz. Gorbeiaren magalean, Manurga herri txikian, Maitek Lamia izeneko enpresa sortu zuen duela 8 urte. Kosmetika lantegi txiki bat da, azal sentikorrentzat espezializatua. Ekoizpen guztia ekologikoa da eta etiketetan horrela adierazita dago. Manurgan gaude, Manurga Gorbeia aldean dago, hemen Gorbeia azpian, eta hementxe daukagu alde batetik gure denda fisikoa eta baita ere gure tailerra, gure laborategia, eta hemen ekoizte ditugu gure produktu guztiak. Lamia kosmetika ekologiko lerro bat da, hain zuzen azal sentikorrei zuzendua edo azal sentikorrentzat formulatua dagoena. Kontzeptu ekologikoa ez dago soil-soilik produktuetan. Eraikinean ere oso presente dago, batez ere egurra erabili baitute. Egur berrerabilia, birziklatua eta hurbileko basoetatik ekarria. Gure denda material natural eta sostengarriekin eginda dago, ikuste zuenez egur pilo bat dago, adibidez, batzuk berriak, beste batzuk berrerabiliak, uste dut horrek ere xarma handia ematen diola dendari. Eta gero guri asko ikusten zaigu, beste toke batzuk ere dituela antzinako moduekin egindakoak, adibidez, hemengo lurra, dendako lurra, trabadillo teknikarekin egin dago, laborategiko paretak plantxado al fuego dituriko teknika batekin egin dago, aspaldi kirofanoak eta egiten ziren teknika horrekin. Eta gero, puntu interesgarri bat, edo niri pertsonalki ilusio handia egiten didana, da teilatuaren egurraren parte handi bat, nire birraitonak landatutako aritzekin egin dagoela. Maitek lantegia erakutsi digu, laborategia barne. Gaur instalazio hauetan ez du lan egin behar, halere, higiene eta segurtasun neurri guztiak gordetzen ditu. Hemen, lehenengo zatitxo honetan, pixaketa egiten dugu, materia prima onak hartzen dugu, gure osagaiak nolabait, eta hemen neurtzen ditugu gero nahastu eta eraldatu ahal izateko. Zonalde hau izango zen ekoizketa zonaldea. Hemen daukagu bainu maria, gure likiduak eta bero eta mantentzeko, gure nahasteko gailua, lapiko ezberdinak, ikustu zuenez, artisaua da gure ekoizpena, orduan ez daukagu makinaria handirik ez berezirik. Programa badaukagu nun bezeroek itzuli aldizkiguten pote hutsak. Eta hemen garbitu egiten dira, hasiera batean, ez dira pote guztia, baizik eta tarrituak dienak, erresenak diena garbitzeko. Hemen garbitzen ditugu eta gero esterilizazio prozesu bat izate dute eta berriro erabiltzen ditugu. Orduan hori da gure, guk eman aldeguna azkenean gutxiago botatzeko eta mundu jasangarriago baten egoteko. Prestakuntza funtsezkoa da honelako enpresetan. Maitek etengabeko prestakuntza jasotzen du biokosmetikari buruz. Lamia biokosmetika hasi baino askoz lehenago, kurtso ezberdinak egiten hasi nintzen, nire interesekoak, landareak, sendabelarrak, azalaren zaintza, nire azala oso sensibla izan da betidanik, orduan nire azala zaintzeko saiakerak egiten, Garai hartan nik bilatzen nuena zen formakuntza bat, gure antzinako jakinduria kontuan hartzen zuena, baina aldi berean zientzian oinarritua, elkarketa hori, nasketa hori. Hemen ez nuen aurkitu eta orduan momentu horretan erresuma batuan egin nuen formakuntza.
Lamian egiten duten lan guztia kontrolatuta dago, higienea, segurtasuna eta jatortasuna bermatzeko. Biobidasana bioinspekta, hemen txaukagu. Hau aukeratu genuen, ezagutzen ditugun sigilu ekologikoetatik, zorrotzena delako, eta guk benetan sinisten dugu honetan, ordu nahi dugu, zertifikatu benetan ekologikoa, benetan, ekologikoa dela. Gure kasuan eman ziguten Ecoplus rekonozimendua edo, eta honek esan nahi du produktu guztiak ekologikoak direla, eta beti portzentai oso altuetan, gure kasuan 80% gora. Maitek Lamia sortako zenbait produktu aurkeztu dizkigu. Esan bezala, larruazal sentikorrentzako produktuak dira. Nire favoritoetako bat eta azal guztiei gomendatzen diedana, gure oleo gel limpiador facial izango zen. Garbitzaile oso interesgarria da, ez dauka jaboirik. Da garbitzaile bat oliotan, da olio gel bat, baina gero uraekin kontaktuan sartzen denean emulsionatu egiten du, kremita bihurtzen da. Horrek egiten du oso ondo garbitzea, baina azala ez du tirante uzten, ez du gure pH aldatzen, ez du pikatzen, da oso lasaigarria eta niretzat gehien gomendatzen dudanetako bat. Gero baita ere nektar aktibadore asko gustatzen zait. Nektarrak bauka limoi hidrolatua, salbe hidrolatua eta tremela fusiformis deitzen den onjo medizinal japoniar bat. Eta onjo honek egiten duena ezetasuna azalera erakarri, da umektante potente bat. Azido hialuronikoaren antza handia dauka, baina nire kasuan askoz gehiago gustatzen zaigu, azal sentikorrentzat tolerantzia hobeagoa ikusi dugu, ez du azala pegajoso edo uzten. Orduan, hau izan zen lehenengo pausua garbitzailea, bigarrena nektarra umektantea, eta hirugarren pausuan aukeratuko denuke olio edo balsamo bat, umektazio hori, hidratazio hori seiatzeko eta azala elikatzeko. Eta hor aukeratuko dugula, segun eta azal mota, azido graso ezberdinak dituzten produktuak. Hemen txaukagu alde batetik gure denda fisikoa, Manurgan, eta gero online denda ere badaukagu. Eta horretaz aparte, saltzen dugu baita beste denda fisiko batzuetan, spa ezberdinetan, masaje zentroetan, eta bar. Lamia biokosmetika enpresa herri txiki batean dago. Guri asko gustatzen zaigu landa eremuan egotea, egia esan. Alde batetik, oso gustora gaudelako hemen, hau da gure tokia, ez nolabait, baina baita ere guk hemen egotearekin guk nahi diogu landa eremuari ere zerbait eman, alde batetik bizitza, ez? Lokal, komertzio, proiektu gehiago egon beharko lirateke herri txikietan, nire ustez, bizitza egoteko eta ez loiteko tokia bakarrik izateko. Eta gero bestalde batetik, lanpostuak ere sortzen ditugu, orduan gure kasuan 3 gara eta pozpozik. Bere etorkizun profesionala eta bere sorterria lotzea erabakita, ekintzaile gazte batek bultzatutako proiektua da Lamia. Horrelako proiektuak oinarrizkoak dira landa eremuetan biztanleria finkatzeko. Bizkaiko Foru Aldundiak hasiera eman dio 2026ko hondartza denboraldiari. Zerbitzu sare konplexua lurraldeko areatza guztietan dago indarrean. Salbamendua eta sorospena, hondartzen garbiketa eta mantentzea, bainu lagunduak, airearen eta uraren temperatura, sorospenen balantzea, erreskateak eta era guztietako goraberak dira zerbitzuetako batzuk. Zerbitzu hoiei esker, primeran pasatuko dugu hondartzan, gure segurtasuna eta ongizatea bermatuta daudela jakinda. Bellota lantegia Legazpin sortu zen duela 100 urte baino gehiago, 1908an zehazki. Nekazaritzako tresnak eta erremintak fabrikatzen ditu eta gaur egun oso posizio ona du Europako merkatuan.
Era guztietako erremintak egiten dituzte eta nekazariei aholku ematen diete hoien erabilerari buruz. Mahastiak lantzeko tresnak ikusiko ditugu, Bellota markakoak. Pablo Lodeirok Bastidako mahastizain baten lursaila bisitatu du, Jose Antonio Rubiorena hain zuzen. Pablok erreminta modernoak eta zarrak erakutsi dizkigu. Mahastizaina eta teknikaria pasieran ibili dira 40 urteko handuien artetik. Paisaia ikusgarri batean, mendilerroaren oinean, Pablok Bellota aurkeztu du. Bellota es una empresa que... Bellota enpresan, erabiltzaileari eta nekazaritzari egokitutako tresnak diseinatu, fabrikatu eta saltzen ditugu. Eraikuntzako atal bat ere badugu. Segurtasun oinetakoak eta abar. Baina gaur nekazaritzako lanabesei buruz bakarrik hitz egingo dugu. Como Jose Antonio es un viticultor... Jose Antonio mahastizaina denez eta haren mahastietako batean gaudenez, urteko fase garrantzitsu batean jarriko dugu arreta. Inausaldian. Mahastiak inausteko tresnak aztertuko ditugu. Zaherkin bihurtutako erremintekin hasi eta eskuzko erremintekin buka. Gaur egun erabiltzen diren tresna elektrikoak ahaztu gabe, esaterako bateriadun tresnak eta erregaiz dabiltzan tresnak. Baina gehien erabiltzen direnak tresna elektrikoak direla esango nukenik. 100% agian ez, baina 90% bai. Eta mahasti askotan mota horretako tresnak baino ez dira erabiltzen. Con este tipo de máquinas. Bellotak lehentasuna ematen dio erabiltzaileen segurtasunari. Tresnak eta tresnen bilakaera azaldu dizkigu Pablok. Produktibitatea eta erosotasuna gero eta hobeak dira. Las primeras tijeras aparecen... Lehen guraizeak Frantzian agertu ziren. Gero Espainiara iritsi ziren eta arrakasta handia izan zuten. Zergatik, garai hartan lana aizkora txikiekin egiten zutelako. Hau aizkora txiki bat da. Baina aizkora hau inausketa mota batzuetan ere erabiltzen zen, diametro handiak mozteko. Beste tresna honen izena ez dakit. Hau alde honetan guztian du. Hemen ere badu haua eta kolpeka edo tiraka erabiltzen zen adar finak mozteko. Esta parte o golpeando. La amortiguación. Antzinako guraizeen kasuan, kolpea indargabetzeko metala baino ez zegoen. Egunaren amaieran jendeak beso mina izango zuela pentsatzen dut. Problemas en los brazos, bueno. Baina gerora fabrikatu diren guraizeak askoz arinagoak dira. Kolpea ere askoz leunagoa da. Erabiltzailearen gorputzari transmititzen dioten kolpea askoz txikiagoa da. Pixkanaka tresna hauek mahastietan erabiltzeari utzi zaio, guraize elektrikoaren mesedetan. Bi abantaila nagusi ditu. Produktibitatea asko handitzen da eta oso erosoak dira. Ez da gauza bera, egun osoan eskuzko guraize batzuekin lan egitea, zuk zeuk indarra eginez, edo guraize elektriko batzuekin lan egitea. Tresna txiki hauek nola dabiltzan ikusteko, Pablok erakustaldi bat egin digu guraize elektriko batzuekin. Estoy cortando rama de almendro, que es... Arbendolondo adar bat mozten ari naiz. Egur gogorra da. Baina ikusten duzuenez, guraizeak indar nahikoa du adarra mozteko. Oraintxe bertan egiten ari naizena, bi eskuko guraize batekin egingo bagenu, bi eskuko guraizeak horretarako indarra duelako, oso nekagarria izango litzateke, eta askoz denbora gehiago beharko nuke. Orain primeran nago, ez dut indarrik bat ere egin. Guraize hauen indarrari esker, lana askoz arinagoa da. Erakustaldia amaiturik, Jose Antoniok finka aurkeztu digu. Jose Antonio bosgarren nekazari eta mahastizain belaunaldia da. Sí, esta es una de las zonas más altas... Hau Bastidako lekurik garaienetako bata. Viñas Viejas deritzon leku batean gaude. Mahasti honek 40 urte izango ditu.
Ikusten duzuenez, zorua, karetsua eta buztintxua da. Kasu honetan, Ruggeri barietatea sartu genuen lurzoruko kare-harriari ondo eusteko eta fruitua ondo garatzeko. Hemen erabiltzen dugun teknika hori da. ¿Qué hacemos aquí? Inausten amaitu badute ere, oraindik lan asko gelditzen da hurrengo uzta bideratzeko. Batez ere bi lan mota dira, udako kimaketa eta haienketa. Después de haber acabado con la poda... Neguko inausketa amaitu ondoren kimaketa egin behar dugu. Udako kimaketa esaten diogu hemen. Ikusten duzuenez, anduia egurrezko landare bat da, eta ernamuina berriak neguan utzi ditugun haien puntetatik garatzeaz gain, landareak sortzen duen egur guztitik ere garatzen ditu. Orduan, kimu hoien aukeraketa bat egiten dugu. Hemen oso ondo ikusten da haien punta hau nola utzi dugun. Orain, iazko haien puntatik atera diren bi haien hauek aukeratu, formazio inausketa bere horretan utzi eta gainerakoa kendu egiten dugu. Kimaketa edo udako kimaketa hori da. En verde o la espergura. Mahastizain profesionala denez, Jose Antonio erreminten bilakaera handia nabaritu du. Me acuerdo que las primeras tijeras... Gogoan dut, nire lehen guraizeak garai hartako guraize frantziar batzuk izan zirela, eta tira ba, mutiko baten ilusioarekin. Aita nire ondoan zegoen beti, eta nola egin behar nuen irakasten zidan. Iparraldeko haizeak kontuan hartzeko esaten zidan, adarrak puskatu ez zitezen, nolako kargak utzi behar ziren, eta abar. Orain, guraize elektrikoak bakarrik erabiltzen ditugu. Gaur egun askoz zerosoagoa da. Etxera iristen zarenean ez zaude hain nekatuta, eta lan gehiago egiten duzu. Gauzak asko aldatu dira. Mahastiak abuztura arte haziko dira. Mahastizainak berak azaldu digun nola dakiten hazkundea gelditu dela. Bueno, el sarmiento es muy curioso. Haienak oso bitxiak dira. Egutegi natural baten antzekoa da. Haiena hazten doa eta puntan ikusten dugun forma horrek, makilatxo baten itxura duenak, haiena hazten ari dela esaten digu. Orduan, abuztu irailean geldialdi vegetatiboa iristen denean, makilatxo forma hori tente geratzen da, eta une horretan nekazariak badaki geldialdi vegetatiboa iritsi dela. Que ha entrado en el parón vegetativo. Oraindik oso goiz da hurrengo uztari buruzko datuak emateko, baina printzipioz itxura ona du. Queda mucho. Asko falta da. Batzuetan dena espero dugu eta beste batzuetan ezerrez. Ikusten duzuenez, lorea ere ez da garatu oraindik, baina bueno, luku on batzuk ikusten dira eta ea posible zaigun gaitzak kontrolatzea. Gure lana hori baita, kontrolatzea. Mahats sektorean sendagai gutxi daude. Aurretiazko tratamenduak egiten ditugu, gaitzik ager ez dadin, eta mahats asko eta ona lortzeko. Mahastiak nagusi diren lurralde batean, Jose Antoniok biodibertsitatearen alde egin du. Fruta arbola ugari landatu ditu mahastizail bakoitzaren inguruan. Nik neuk ingurunea zaintzea gogoko dudanez, trazabilitatearen gaia lantzen saiatzen gara. Ez kutsatzeko. Inguruan arbolak landatzea ere gogoko dut. Kasu honetan, olibondoak, gereziondoak, intxaurrondoak, nolabaiteko atsegina ematen duten arbolak alegia. Haien frutuaz gozatzeko aukera ere emango dizutenak. Bellota lantegiak ondo ezagutzen ditu nekazarien eguneroko premiak, eta horri esker egin du aurrera. Euskal enpresa honek Euskadiren izena darama mundu osoan zehar. Barakaldoko Bilbao Exhibition Centerrek Food for Future topaketaren beste edizio bat aterpetu zuen maiatzaren 27an eta 28an.
Elikagaien industriaren eraldaketa teknologikoa bizkortu eginda eta berrikuntza asko aurkeztu zituzten, 20 milioiko inpaktu ekonomikoa izateraino. 8.000 profesionalek baino gehiago hartu zuten parte hitzordu teknologiko ospetsuan, 261 enpresa erakusketarirekin batera, eta azken aurrerapenak erakutsi zituzten. Automatizazioa, adimen artifiziala, robotika eta elikagaigintzan aplikatutako teknologiak. Agenda delata, Imanol Pradales lehendakaria Food for Futureren izan zen inaugurazio ofiziala baino ordu batzuk lehenago, baina ez zuen bek bisitatzeko aukera galdu. Estatuko eta nazioarteko estan ugari bisitatu zituen eta Euskadiko industriarekiko eta zentro teknologikoekiko interesa ere agertu zuen jakina. Food for Future Nebextek eta Aztik antolatzen dute. Azti zentro zientifiko eta teknologikoak inpaktu handiko proiektu eta negozio eraldatzaileak garatzen ditu. Itsas ingurunean eta elikaduran aditua da, eta zientzian eta ikerketan oinarrituta abanguardiako eta balio erantsiko produktuak eta teknologiak eskaintzen ditu. Azokan erakusketak ez ezik, eztabaida, hitzaldi eta ponentzia ugari ere egin ziren. Aztik datu orokorrak eman zizkigun guztiei buruz. Food for Future nazioarteko erreferentziazko azokak elikagaien industriaren sektorea du ardatz. Azokaren dimentsioak ez dira nolanahikoak, 8.000 bisitari, 300 islari, 4 auditorium, 100 erakusketari baino gehiago, erreferentziazko azoka bat da sektore osorako. Azti azokan egotea nahitaezkoa eta beharrezkoa zen. Azti, elikagaien sektorearen ereduzko zentro teknologiko sektoriala den aldetik, topaketaren antolatzaileetako bat da. Guretzat une ezin aproposagoa da gure konponbideak sektore osoarekin partekatzeko. Ezagutzatik abiatuta irtenbideak sortu eta merkatura transferitzen ditugu. Diseinatu dugun estanak elikagaien industriaren 4 erronka garrantzitsuri erantzuten die. 4 erronka horiek honako hauek dira: osasuna, lehiakortasuna, elikagaien kalitatea eta jasangarritasuna. Eusko Jaurlaritzako elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantza sailarentzat berrikuntza funtsezkoa da gure elikagaien industriaren etorkizunerako. Erronkek gero eta gehiago behartzen gaituzte enpresen etekinak eta lehiakortasuna hobetzera. Talentua ere etorkizunari begira kontuan hartu beharreko beste erronka bat da. Mundu mailan gauzak horrela daude. Eta hobekuntza horiek egiteko bide bakarra dago. Berritzea eta noski industria prozesuetan teknologia sartzea. Baina teknologiak digitalizazioaren eta robotizazioaren bidetik iritsi behar du. Adimen artifiziala ahaztu gabe, horrek ere zeregin garrantzitsua beteko baitu. Hortaz, berritzea ezinbestekoa da, baina baita hobetzea eta teknologian eta digitalizazioan inbertitzea ere. Teknaliak lankidetza estua du Aztirekin. Elikagaien industriak lan eremu zabal bat hartzen du Aztiren ikerketetan eta garapen teknologikoetan. Lehen sektorean teleoperatibitatea eta robot zentsoredunei buruzko gaiak lantzen ari gara. Landare baten egoera zein den zehazteko. Sektore eraldatzailearekin ere egiten dugu lan. Eta hainbat azpi sektorerekin, estresa eta adinekoen osasun kognitiboa hobetzen dituzten osagaiak eta elikagaiak lortzeko. Eraldakuntzari begira industria sektorea da gure bihotza. Teknalia adibidez, eta gure sektorerik industrialena elikagaien sektorea da. Basque Country espazioan, estana partekatu zuten Eusko Jaurlaritzak, Azik, Neikerrek eta Elikak.
Gure herriko elikagaien industriaren baliokate osoa garatzeko, bultzatzeko eta modernizatzeko funtsezkoak dira denak. Honetan Neiker hasi eta elika gaude, eta helburu nagusienetarikoa da soluzio errealak ekartzea gure sektorearentzako, eta batez be bai laguntzea innovazio teknika hauetan bide horretan laguntzekin eta ezagutarazteko zer egiten ari garen eta ze bide dauden helburu horietara heltzeko. Basque Food Clusterrak 160 enpresa baino gehiago biltzen ditu eta elikadura osasungarriagoa eta jasangarriagoa sortzeko erronkari elkarrekin egiten diote aurre. Euskadiko elikadura katearen erreferentziazko elkartea da eta sektorearen lehiakortasuna sustatzen du. Food for Future feria honetan, bere arrazoia dauka, azkenean gure baliokateko enpresa guztiak ordezkatzen doguz, eta hau izan da inguru teknologikoa, gurekin datozen enpresa bai dira, produktu edo zerbitzu teknologikoak dauzkaten enpresa horiek, ezta? Orduan hemen gurekin 6 enpresa dagoz eta zati hori ordezkatzen dute. Klusterra Food for Futureren izan zen 5 enpresa elkartu ordezkatuz. Dibal enpresa pixaketan eta enbalaketan espezializatuta dago. Dibal enpresa bata, pixatu eta etiketatu egiten dituguna, hainbat produktu eta hainbat produktu eskaintza dugu zuzenduta pisatzera edo etiketatzera. Eta etorri gara klusterreko estanaren barnean, beste hornitzaile batzuekin, da beste ekoizle batzuekin, Food for Future azokara. Leartiker zentroa elikagaien eta polimeroen teknologian aditua da. Ikerketa, garapena eta berrikuntza aplikatuz eta egoki transferituz, enpresa ehunaren balioa areagotzen du. Lehenengo aldia da feria hontara gatozela, espositore bezala, orain arte beti bizitan etorri gara, eta gure helburua da Leartikerren izena, eta guk egiten dugun lana, hemen denen aurrean aurkeztea. Basque Food Clusterrekoekin etorri gara, gu beraien bazkide gara, eta orduan ikusten dugu hau oso ona dela ekosistema guztia ezagutzeko, eta gu hemen ezagutzera emateko. Klusterrak Astirekin batera Betem sariak banatzen ditu. Jon Anderrek 3 ataletako saridunak aurkeztu zizkigun. Betem sariak 2 urtero egiten diren sariak dira, Asti Zentro Teknologiko eta Basque Food Clusterren eskutik, eta 3 mailatako sariak ematen dira. Alde batetik da produktuaren saria, prozesuaren saria eta merkatuaren saria. Lehenengo kategoria honetan Goenagak irabazi dau, prozesuaren sarian Garaia kooperatibak eta merkatuaren sarian Eroski kooperatibak irabazi du. Inaugurazio ofiziala egin orduko, Bekeko azoka esparrua beteta zegoen. Erakundeetako ordezkariak estan batetik bestera ibili ziren. Sariak banatzeko ekitaldia xumea eta hunkigarria izan zen. Sarituek aintzatespen garrantzitsua eskertu zuten. Gaur BTM saria jaso dugu, berrikuntza teknologikoan gatikan, sortzen ditugun mantekila dultzeen gatikan. Mantekila hauek mermelada daukate gehituta, limoizko mermelada, limazkoa, frutu gorriana eta naranjana. Eta Goenaga esnekiak enpresa bezala guretzako ilusio berezia egiten digu, azkenean innovazio honetan lan egiteak eta ordu asko eramaten ditulako, eta ez dalako izaten erreza zerbait berezia sortzea, ezta? Eta oso pozik gaude horregatikan. Beste behin ere, Food for Futurek arrakasta handia izan zuen. Dagoeneko lanean hasi dira hurrengo topaketari begira.